Bueno, gaur asamblea komarkala eukin dugu, 180 lagun inguru juntau gara, asamblea baten dugu San Agustinen eta gero manifestazio bat eukin dugu Durangoko kalietan zehar. Honekaz, hasiera emotie gure geuntzen greba orokorrerako preparazio lanei, ikusten dozuen moduen jentie gogotsu dabil, jentie borrokaiteko gogue dekoz, eta gaur aho batez asamblean entzun izendana da greba hori, egotazeko greba hori, inoz baino bierrezko edala. Gainera, ikusike Rajoyre gobernuek hartu dauzen azken murrizketak gizarte osoa kondenatuen gaituela pobreziara, eraso gogor horrek bere neurrizko erantzun bat bierraban, eta hori greba orokorra izan da. Gainera, guk greba ikusten dugu tresna basiko moduen, egun horretan batengo dugu politika honegaitik kaltetuek sentitzen gaien guztixok, egun hori aprobetzauko dugu batez beste politika alternatibo batzuk dauzela erakusteko, eta Euskal Herriko politikuei hori exigituko dotzegu. Ganera, petzetan dut, ikusike zesalduezpen egoeratan gauzen, guk subiranotasunaren printzipioa defenditzen dugu, beti aldarrikatu eta defendidu izen dugune, baina baita ere ikusite zein larriz edan situazioe, guk desobedientziaren printzipioa ere bai aldarrikatzen dugu. Guk gure dotzegu exigidu Euskal Herriko politikuei, gainera ondainien dekogule kanpaina elektorala, exigidu gure dotzegu murrizketa honek ez aplikatzeko, murrizketa honek herriaren bete beharren kontrako murrizketak dieselako, eta batez ere gure dugune da olako erabaki soberano bat hartzea. Eta beraz, alternatibak dauzen moduen, ikusten dozuen moduen hamen, jente gogotsu borrokaiteko gogu edekotz, eta hildo honetan prestatuko dugu 20ko greba.